eta oain patxar hartu behar zuek, eta azten partidua jogatzen nahiko adik. Asier Olaizola, 24 urte, metro eta 84 zentimetro, eta 84 kilo da Goizuetarra. Bere laguna Iñaki Otxandorena, 22 urte ditu mugairekoak, metro eta 83 zentimetro eta 84 kilo. Iñaki Esainek 22 urte ditu eta Jose Mari Zazeaga da zaharrena 37 urterekin hasi da partidua eta lehen da biziko tantoa Urdinek egingo dute, motz geratu zaio pelota Otxandorenari. Eta bat eta huts aurreratu dira Iñaki Esain eta Jose Mari Zazeaga. Dirua gorri, Josean. Bai, ala, bai, dirue gorri zeok, hemen Asier asko jokatzen aidek eta gero baina frontoi hau behatzi kuadro eskaz dizkik, pelotakin tamainatu erazeo, pelotan iteko oso frontoi politedek, baina baki frontoi honetan Asierren golpe horren miningote egun da, gainea eozin pelotakin, asmoatze balin bau, botako dik errebotea, baina dirue horreati honleike behalde. Hau hain gontan utxik eragarri, Esainek, baina txapa gainen eta tanto. Tanto guztiek berdin balio omen dute, nahita izan, nahi gabe izan, ona ala txarra izan. Eta pelota lekure oso txukun, pintatu berrie, oso txukuntzeok, oso polite de jokatzeko pelotan, lehen esan detena, tamaini hartu behar pelotakin, baina hemen aurrelarik eta bai atzelari luzitzeko ere oso frontoi polite dek. Amazabal pelotalekua, 1977 urtean eraiki zuten. Eta hemen pelotariak ez ezik, askotan harri jasotzen ere ikusi izan ditugu, beste Iñaki Perurena eta Mieltxo Zahalegi. Esainek pelota atzeratu Otxondorena. Jose Mari Zezeaga. Olaizola eta Zezeaga atzera. Otxandorena. Esain aire sartu, oraingoan txokoan luzatu eta tanto. Biharren pelota antzeko eta bitan Asier iristeuen, baina ez di neurtu ondo Otxandorenak. Ez pixka pelota gehitu inde, baina Asier ondo iristeuen. Eta aurrego tanto erola zindie, Asier iristeuen eta Otxandorenak eskadu eta mot gehitu zaio. Ez di neurtu, pelotok motela ditu bote gutxiogok eta begiz jandik iristezala, baina atzeneko orduan ez tek iritsi. Aitaren batean, ia nahi gabeiru eta huts, jarri dira aurretik. Esain eta Zezeaga, sake alabur xamarra. Ondo Otxandorena. Zezeaga, eskubiz azkenean, duda egin du. Baina azkenean eskubiz eman dio Uberakoak. Lehen da biziko pelotak ala jodu Olaizolak eta errebotean ipini du. Indarra hundirik eman gabe. Zezeaga. Otxandorena. Esain. Otxandorena. Zezeaga atzera. Dirua gorri, oraindik ere, Josean. Dirua gorri, oraindik. Bai, paren zeok, dirua gorri, bai, oantxe iruta utxekin, Paren. Batzuk urdin, artekari batzuk urdin kantatzen da, beste batzuk gorri. Oain fedea bat zeukea. Bai. Partu hasi bakarrik indek. Eta irura gainera, egin gabeko tantoak izan dira. Olaizola. Etik gora ezkerrez. Zezeaga erditik. Otxandorena. Esain. Zezeaga. Iñaki Otxandorena. Eskubiz Jose Mari Zezeaga. Hor kontuz moztu. Gain zen, pelota eskubia moztuzko non jarri hon. Otxandorena. Zezeaga eta Otxandorena. Ugailekoak pelota Zortzigarren kuadroan ipini, eutxi Zezeagak. Otxandorena. Zezeaga. Baina arteko tantori luzen hause. Esain. Ikain ezkerrez. Otxandorena. Zezeaga pelota ederki moztu du luze. Esainentzat paregabeko aukera bigarren kuadroan. Bolea sartu beharko du Otxandorenak. Eta pelota ez da frontisera iritsi.
Lau eta huts, laugarren tantua ere urdinek egin dute. Eta pelotak hortan ondo indik, Otxandoenak aurreak etortzea eta bolea sartzea, baina ezin erapan. Lehen pelota zaleren batek esan digunez, lehitzaldean, lehen pelota moztu egin duela aipatu dugu Zezeagak, zirrizta egin duela esaten hemen ditek, hemen lehitzan. Eta pelotakara jotzea da joa adibidez, eta antzeko hitzak, berezko hitzak hemen lehitzan eta inguru honetan. Ingurotako hitzak, bai. Zirrizta egin, pelota moztu. Sakea Esainek, aukera badu errematerako, utzi azkenean Jose Mari Zezeagari, Gugeratarrak pelota, Hortziterrira bidali eta ezin bertatik Iñaki Otxandorenak kaso. 5 eta huts. Kanto guztiak orain arte urdinek egindakoak izan dira. Eta beha gainditu gaintzen, Jose Mari Zezeagari ondo, Esaine orain arte ondo, eta Otxandoena berriz pelota batzuk galtzen da ezin nahinduz, ezin dominatuz, beti bizkarra ikusten. Eta Asier berriz oso gutxik sartu jokun. Da sartuan eta gaina behartutako pelotak eta orain arte jokun oso gutxik sartuek. Luzegia Esainen lehen da biziko sakea. Bigarrena atera beharko du. Bigarrena ere etzen pasa arrastotik oso urruti, baina barruan da. Eta atzera Jose Mari Zezeagak. Orain bai, tirua urdin, markagailuan bien artean dagoen aldea kontutan hartuta. Otxandorena. Zezeaga Olaizolaren joaren beldur izango da gaur, baina oraingoz Goizuetarrak ez du pelotarik aurrean harrapatu. Oaintxe sartukoek. Urruti xamarreti, baina bai. Zezeaga. Otxandorena. Jose Mari Zezeaga pelota jetxi eta lehen aipatu du Josean, arriskutsua izan daiteke da hori. Olaizolak harrapatzen baldin badu, naiz eta oraingoan ez duen asmatu, baina mozterakoan kontu zibili beharko dik Zezeagak. Bai, oain kontan eskubikin motz gehituek eta pelotoi galdu indik, Asierre, baina hor eskubia moztutzu bai atzeak akun beharko dik. Hor moz gehituek. 6 eta huts. Sakea Esaini dagokio. Ezkerrez Otxandorenak pelota jaso. Zezeagarentzat aukera. Otxandorena. Zezeaga. Otxandorena, oraintxe hasiko da tantoa menderatzen. Oain kontan bai, gozo mantzio. Olaizola. Aetxi pelota. Bin tartea. Ondo jaso du Zezeagak, oraingoan asko zere gertuago du Goizuetarrak. Lehen da biziko tanto egin nahi dute lehen bailen eta alaxe lortu du. Asier Olaizolak aurrean, pelota txokoan ederki gelditu. Aurrena ezkerrez gantxo sartzeko kilu egin eta pelota eskubikin gehituz. Eta pelota galdaketa, pelota berri ba nahiko ie, nik uste hor min gehiago iteko, gehiago ibiltzeana, gehiago ateatzeana. Lehenko pelota oso eoki euen, kontoi ontako, oaingo ikusiko jo. Danak antzekoak izango ditu, hemen ez zeok. Bai, nik uste ala izango hiela, baina aldimen bakit, aldimen pelota matiko aldeiteik. Eta hemen pelota galdeinezkeo, bakit erreboteko zulua, eta zenek gainea Asier hemen egon da. Esainek eta Zezeak eta Otxandoenak baino Asierre dauken golpekin baki partide dena zehatu golikek. Erreboteko zulo min handi golikek. Saketik eta sake hueltan eta partidua usik golikek. Lehen ere aipatu dizuegu, Amazabal pelotalekoak beratzi kuadro eskaz dituela. Beste pelotalekoak baino laburragoa dela eta pelota errebotean pelotariek ipini ez dezaten materiala ere nahikoa zaindu beharko zutela gaurko jaialdirako. 1 eta 6 pelota aldaketa. Bestela aldaketarik karren gorriak egindako lehen da biziko tantoak. Olaizola. Ez da gondo jarri pelotorrena, botea betzu gainean behin, eta ez dira aprobetxatu.
Asierrek. Josemari Zezeaga, Asier Olaizolak pelota ederki utzi du txokoan, bigarren potea egin eta gero iritsi da Esain, eta orain arte errebotera ez da pelota bidaltzen ari Olaizola, baina egin dituen bi errematean oso politak izan ditu. Alaxe, bai. Lehengoa boleaz goxo-goxo eta guain ezkerren txokon. Oie, goxo-goxo, bi gozondo. 2 eta 6. Asier Olaizolaren sakea. Pasa, luzegie. Errez iten di honek. Errez pasatzen di. Pasaren arrastra 6 terdian dago. Beraz tarte laburragoa dakate gaur pelotariek. Laugarren eta 6 terdiko arrastoen artean pelota sartzeko. Esain aire sartu da eta egokia Olaizolarentzat pelota zabalean. Esain, Olaizola, Iñaki Esain airez. Otxandorenak utz. Eta txapapera. Ez, atzeak ahundek eta irristindik. Atzeak ahundanen da pelota horrena gaizki jarriek. 7 eta 2. Zerek itxarrak aurrera doaz Urdinak. Gorriek egindako bi tantoak egindakoak izan dituk, baina Urdinek. Otxandone pelota batzuk alde intziek eta Urdine berriz oso zuzen jogatzen nahi dituk. Esain etarten zeo, baina egoin arte pelota bat ez di galdu. Zabaletik saka Esainek luzea izango da. Luze egia. Oraindik ez diotek neurririk hartu. Pasako arrastoari. Bigarren saka egin beharko du Iñaki Esainek. Asko zare laburragoa, Otxandorena. Zezeaga. Otxandorena. Josemari Zezeaga. Eskubiz Otxandorenak. Esain. Oskarren kuadrora jetxita. Eskatu egin dio Otxandorenak Olaizolari. Zezeaga. Hora egin dio pelotak. Eta aukera Olaizolarentzat. Ez da jarri behar bezala, baina ezkerpa eta jota pelota gelditu indek. Olaizola. Zezeagak airea kendu. Eta Otxandorena berriro pelota frontisetik urruti jarri nahian. Zezeaga. Uberakoak erritmoa markatu nahi. Otxandorena. Atzelariak nor baino nor. Josemari Zezeaga. Kanto izango da, kanpora joango baitzaio pelota Iñaki Otxandorenari. Josemari Zezeagak ederki eutzidio pelota deban. Eta azkenean besteari galdu arazi. Momentu onnean, zeok Zezeaga ia urte hasi zenetik esan. Haze hilebete saile dauzken damaizkin, da haze jonkukin damaizkin. Harritzeko nola jogatzen nahi dan. Gora beri partiu ikeragarrikin ez. Da ilusio ikeragarrikin Josemari Zezeaga. Oso asko aide jogatzen, asko. Harritzeko mun. Sake Esainek. Ezkerrez arrestoa Otxandorenak. Atzea Josemari Zezeagak. Bederatzitik Otxandorenak. Esain bolea sartuko da, ez du asmatu. Ezkerrez Olaizolak atzera. Zezeaga. Olaizola oso indartsu moztu du pelota. Hortxe du bigarren aukera txokoan, bipareta eta tanto. Bin tartea bikai moztu du. Argi biliek, Esainek pelotoi larri amandulako eta txapa gaine izan dulako. Eta arriskutsu, oso arriskutsu ezalako. Eta iritsi gaina eta bipa eta efektokin. Bete-betea dago Leitzako Amazabal pelotalekoa. Orain arteko kantu guztiak ez dira ikusgarriak izan, baina pixkana ari dira Olaizola eta Otxandorena berotzen. Eta
lehen bailen urdinen gana hurbiltzea izango da aurreneko xedea. Esain. Zezeaga. Otxandorena. Otxandorena. Esainek ezkerrez hirugarren kuadrotik pelota zabaldu. Ondo Asier Olaizola, erasoan hasiko dira gorriak. Airez Asier. Ondo Esain. Pelota gehiegi atzeratu du moztu nahian Olaizolak eta atzela orain Otxandorenak. Ari ditu pixkana partiduan sartzen. Bai, aditu bai, batipa Otxandorena sartu garrazako pixkeat, beha aire gutxina ezin jarriz zebilek, pelota botea eta ezin jarriz pixke bat, eta horreati ezin gozatuz, eta ezin dominatuz tantoik. Baina eta Josema izuzea berriz, oso ondo jarrita kantxan, gozatuz eta hiltzen. Hortxe da uberakoa. Pelota baztertu egingo zaila Otxandorenari. Esain Airez. Olaizola defentsan. Ez tosmatu Iñaki Esainek erdia utzi dio Olaizolari. Eta ezin, Josemari Zezeaga. Esainen akatsa aprobetxatu du Goizuetarrak, laugarren tantua lortzeko. Olaizola lehenak eta Otxandorenak lau, Esainek eta Zezeagak 8. Eta dirua pixkana, lau tantoren alde egon arren, parekatzen ari da. Azkeneko bi tantuak gorriek egin dituztela ikusita. Olaizola. Ondo gurutzatu dio sakea Zezeagari. Airez ezin jasmatu. Esain. Ederki zabaldu du pelota. Bigarrena erdira. Ondo Otxandorena. Esainen hirugarren errematea eta tanto. Efekto eta guztitxokoan utzi du ezkerrez. Burlatarrak. Hiru pelotaka behar izan ditu, baina hirugarrena erabakigarria izan da. Oso ondo jokatzen ari den zen gaur, defensane bai eta pelota ondo muitzen. Bain konta nola muitu. Hiru gantxo segidan. Hau nola irikiun pelotoi. Gantxo bat hor indazue, bi intartea, baina bi jundituk eta Otxandorenak jo pelotoi. Eta guain txoko hon, goxe utzi, eta oso tanto politi indik. 9-4, Iñaki Esainen sakea. Otxandorena. Zezeaga. Otxandorena. Josemari Zezeaga. Otxandorenak gora. 10-4. Urdinek egindako tanto ez gain. Gorrien opari batzuk ere jaso dituzte eta horri eskerrak daude. 10-4, 6 tantoren aldearekin markagailuan. Otxandorenak berak 6 pelota galdu dizkik. Bai, beha zebilek, ezin jarriz, pelota ezin gozatuz, eta gainetik aldimen pelota batzuk garbi galtzen. Eta Urdine berriz, Josemai Zezea gainduta, oso ondo jokatzen, oso ondo jarrita kantxan, gozatuz pelota, eta behakin batea Esaine ondo jokatzen, eta Asier berriz, oain arte gauz politik egin dizkipen oso aukera gutxi izaten aidek. Ez hartago eman diona. Pelota ordea ez da uste adina atera, eta ondo asoal izan du Otxandorenak, Olaizola. Esain. Oso pelota egokiak dira pelota leku honetarako. Oraindik ez dira errebotera iritsi. Zezeaga. Gozatzen eta gustoa jogatzen aidek, Josemari. Esain egutzi, Josemari Zezeaga bien artera pelota txokoan. Esain, ondo Sotamanoz. Otxandorena. Zezeaga. Otxandorena. Josemari Zezeaga. Eta Asier Olaizola. Utsi ari da Goizuetarra jokoan sartzen. Ezkerpa eta Josio Guaine. Zezeaga guaztertu. Otxandorenak ezkerrez zabaldu.
Euskaraz. Bai, ikaratu egin da, jendea oso gertu zuelako Josemari Zezeagak, ez du behar bezala pelota biltzerik izan. 5 eta 10 nik uste ala ere tokia bazuela. Bai, baina ikaratu indek, da ikusan degena, biltzea junde pelota, goxo-goxo, joare. Bai, ikusiko pelota asko irikik, otxandoenak, hemen artekaria te bauen, jendeare bai, kamarake bai. Bazia tokia, Bai, bazin tokie, baina beha golpea bintzat ikaraz botaziok eta horreatik galdu du. Olaizolak eta Otxandorenak 5, Esainek eta Zezeagak 10. Aire sartu da Iñaki Esain. Sakarrestuan Olaizola, gutx. Txakoan moztu nahi zuela ematen zuen. Baina txapapera alde egin dio pelota Goizuetako aurrelariari. Ondo ari ditu, Esain eta Zezeaga, baina opari desente ere. Egiten ari ditu, Otxandoren abatipat eta oraingo kasuan bezalaxe, baita Olaizola bera ere. Beha gondo jokatzen da, errestasune jasotzen. Esain. Sakea 8tik jaso Otxandorenak. Airez Esain, goitik behera harrapatu du pelota, baina txapara joan zaio. Ikustekoa izan dek, oso beharra izan dek, ala etxalo behantzat. Espektakularra izan dek. Gantzo bajo, goiti bera eta txapa izkutatu inozin, txapa gaini izan goiz. Xalo ikeragarrik, tanto bena inda baino gehiago, oso dotorea izan dalako. Ez da askotan hori pelotalekoetan gertatzen. Erremata eutxegi eta jendea txaloka. Ikaragarrizko abiadura hartu du pelotak, oitik behera Esainek gantxoa jo eta gero. 6 eta 11. Otxandorena. Gozantzean geratu zaio pelota Zezeagari, baina ondo iritsi da. Esain. Olaizola. Zezeaga. Otxandorena. Eta Zezeaga. Ugairekoak ezkarraz pelota aurrean utzi dio Esaini. Airez indarri gabe zabaldu du pelota. Ondo Asier Olaizola eta tanto. Bigarrenean jaso du Josemari Zezeagak. 7 eta 11. Esainek oraingoan pelota kolokatu egin nahi izan du indarrik eman gabe. Eta Olaizolak ederki erantzun dio zabaletik bertatik. Bai, ondo bilduik eta gaina txost indik, gurutza dut da txost. Eta Esainek emate baino gehiago jundeko ingontan jartzea pelota, goxo-goxo eskukakon gurutzatzea, eta gurutzatu egin dut, baino denboa amantzuk iristeko. Orain arte epaileek ez dute lan handirik izan, bigarren potean jaso du orain Zezeagak, ez zegoen dudarik. Eta oraindik aipatu ez duguna, Josean, Miguel Mari Aldaia eta Jaione Aldaia direla epaileak eta bitxia dela. Bai, alaxe, bai hemen esan ziukea, atxe alaba diela, eta emakume ikusi izan duizkiu, frontoietan, epaile bezala, baina hola, atxe alabaik eta hola, ez dugu ikusi behin. Entrenatzaileak bai, Reyes Azkoitia, Bergarakoa, pelotari entrenatzailea, behar pelotari izana, emakumea, baina, bai, hola, okaso izini ikusi bain di. Eta oain, tanto ontan, Asierre pelotak ikeragarri jodik, 8 bote inazizio, Zezeaga saiatu, boti boleaz, baina tanto izan de gorrintzat. Hala ere, arriskatuta bidaldurik pelota errebotera, sabaipean dagoen sarea justu libratuta. Pelota errebotera bidaltzeko, nahiko arrotu beharra dago. Eta nik uste gaur pelota aukeratu dituztenek, asmatu dutela bete-betean materialarekin. Zezeaga. Otxandorena, estutu egin dute gorriek markagailua 8 eta 11 dugu. Atzera, Asier Olaizolak, Zezeaga. Otxandorena eta Zezeaga, nor baino nor bi atzelariak. Hortxe da Mugairekoa, pelota baztertu nahian, ezkerrez Josemari Zezeagak. Atera du, Olaizolak oso ondo moztu, Esain. Asier Olaizolak zabalera luze, iritsi eginda Zezeagaren pelota, moztu. Bigarren aldiz jarraian Asier Olaizolak. Oso ondo mutudik pelota, hor bika moztutako pelota izan de gaina, baina Esain defensan oso ondo.
Otxandorena. Zezeaga. Otxandorenak ederki atzeratu du ezkerrez. Josemari Zezeaga bikain. Olaizola. Eskatu egin dio Zezeagak Esaini. Otxandorena. Airez Esain. Asier Olaizolak bildu pelota hori luze. Tanto. Bai, ondo moztu di, bikain moztu di bintzartea, eta eskarpa eta jo eta barru alde aintzio pelota. Esku sartzek ez izan. Parete alde aintzio, ezkerparete aldea pelota horrek. Olaizolak eta Otxandorenak bederatzi, Esainek eta Zezeagak 11, aldageletara joan da Asier Olaizola eta aprobetxa ezagun Josean, gaur goizean aurkeztu duten txapelketaren berri, torneoaren berri emateko. Donostia iria izango da, ano eta pelotalekuan, atano irugarna pelotalekuan jokatuko dutena, lehen da biziko final aurrekoa, Eugik eta Bernak Goñi bigarrena eta Lasa irugarnaren kontra, eta bigarrena, Eitin irugarna eta Zezeaga, Olaizola bigarrena eta Alkororen kontra. Lehen da biziko final aurrekoa, datorren aste artean izango da, eta aste azkenean gaur 8 bigarrena. Zer iruditzen zaik? Nik uste gaurko honen aspek momentu hobenen daen pelotaik, 8 pelotaik hemen daela. Eta nik uste bikote doktore gehitu dela. Eugi Berna, bikote sendo hori, geho Titin Zezeaga. Josemari oso ondo jokatzen, Titin ibiliek erdipurdi, ematen dik joku hartzen nahi dela, hobeto dabilela atzeneko unetan, eta hori bikote ikeragarri, eta beste bi bikote alaxe ditupa. Goñi biharrena eta Lasa iruarrena, eta Olaizola biharrena eta Elkoro. Olaizola Donosti aldean da Goñi esanik ez. Bi aurrelari behintzat ikusteko goa hundikin pelotazalek. Goñi eta Olaizola oso gutxitan ikusteko aukera izan duela. Frontoien behintzat, bertan. Zeratik, aspalditxontan inguru hortan jokatu bi pelotarik. Nik uste oso politxo egituela, txapelketa. Danak Asier Olaizolaren zai, Leitzako Amazabal pelotalekuan. Hortxe dituzue, orain arteko datuetako batzuk. Olaizolak biparetan bat egin du, Eirez bitantu, txapagainean bi pelota moztu, Zabalean beste bat. Errebotera pelota bat bidali du, erasoan bat galdu eta bestela beste bat. Esainek 3 tanto Eirez, atzean beste bat, eta erasoan pelota bat galdu du Burlatako aurrelariak. Horietxek, aurrelariek, gaurko Leitzako jaialdiko estelarrean izan dituzten zenbakiak eta atzelarienak hortxe. 2 galdu ditu Otxandorenak, Zezeagak behartuta bat eta beste 3 Iñaki Otxandorenak. Aldagletan aspalditxo sartu da Asier Olaizola. Eta ez egia Josean, zer arazto izan dezaken, behar bat takoren bat edo? Bai, nik uste holako zehozen izango la. Takon bat jarri, okendu, holakon bat. Bestela, oain bakik, berokin da, izardikin, espadrapue askatu ikendek, eta holako kontun bat izango. Eskuko zehan bat izango kontun bat. Leitza herri pelotazalea eta pelotari honak eman dituena ere bai, hortxe daude, besteak beste, Bengoetxeatarra, Juan Mari eta Miel. Bai, gu garaiko pelotari, urte askotan alkarrekin jogau dago, pelota jaundik, eta gaur beste gazte batek, herriko gazte batek debutengoik, Iparragirre, eta asegartzen daun Abel Barriola ere bai. Olatxe ere izan zen, bai, beste pelotari da, Olatxe ere bai, eskularin jogatu zuna, eta bai, herri pelotazalea gau. Bederatzi eta 11 utzi dute markagailua pelotariek, azkeneko tantoa jokatu eta gero. Asier Olaizolak antza arazoren bat izan du, zuzenean aldageletan sartu da Goizuetarra. Eta bere zai hemen beste 3 pelotariak. Eta baita pelotazale guztiak ere hortxe dituzue, markagailuaren gora berak. 6 eta huts, aurreratu dira Esain eta Zezeaga, 8 eta 4. 11 eta 5, baina azkeneko 4 tantoak bata besteren atzetik gorriek egin dituzte. Eta hori dela eta hurbildu dira 2 tantura. Irudietan, Josemari Zezeaga. Ikaragarria. Uberakoa egiten ari den denboraldia. Urtea baino, hasi baino lehentxeagotik, oso sasoi honean zegoela erakutsi zuen.
Eta hortxe Angarik onenean dihartu Jose Mari Zezeagak 37 urte dituen arren. Kuadroko pelotaririk veteranoetakoa bera izango da. Bai, bera izango da, getzekik beste gola badaun, nik ustepea izango da, momentu nena goatzen, baina. Guain arte, ladi zuen, baina, ostia lehen, atzeneko partidu jugatu zuen Gasteizen, eta guain bea izangoek. Horri dudietan, Ladisen anaia, Enrique, eta Ladis Galartza bera ere hementxe da. Eitzako pelotalekuan. Enrique Galartza zen gaur partidu hau jokatzekoa, baina igandean Ezkarain berragarpenetik bigarren neurketa jokatu, eta bada ezpada ere hau ustea erabaki du, eskuak eta gorputza eta beste guztiak behar bezala eduki arte. Jokoan da 20. tantua, markagailua 9:11 Esain eta Zezeaga aurretik. Otxandorena. Zezeaga. Otxandorena. Guain gontan bikan gozatu dik. Zezeagak aurrean utzi. Eta Olaizolaren zada animoioak. Zezeaga. Esain gora. Pelota motzan zen, gehituek eta oso beran hartuik gozature bai, bikain, baino goiko koltsoia jontzaio. 10:11 lehen da biziko aldiz berdintzeko aukera izan dezakete Olaizolak eta Otxandorenak. Otxandoena ematen dik, partidun sartu dela, hobeto jokatzen nahi dela, konfiantza gehiokin, aldin behin gaina gozatuz. Eta oain hasier gehiago sartzen eta partidu bizi-bizi zeok. Zezeaga. Olaizola. Jose Mari Zezeaga. Ezkarrez Otxandorena bikain. Zezeaga. Ondo sartu du pelota ezker paretaren kontra Otxandorenak eta bigarren aukera orain. Motz geratu zaio Zezeagari, hala ere jaso egin du pelota. Nahiko indik. Olaizolak ez dio etekinik atera eman dioten aukerari, bigarrenean ordea bai, pelota botore utzi du txokoan. 11. partiduko lehen da biziko berdinketa oraintxe lortu du Asier Olaizolak. Errezagoa zirudien lehen da biziko aukerak, baina bigarrenean asmatu du goizuetarra. Partidu erdia jokatu dute. Eta gauzak desente aldatu dira neurketa hasieratik. 6 eta huts. Joantzaizkie Esain eta Zezeaga, baina 11 berdindu egin dute, sakea tanto izango da. Partiduko aurrenekoa Asier Olaizolarentzat. Oso luze atera du, baztertu egin zaio Zezeagari eta eskerra sartzen saiatu garren. 12 eta 11 aurre hartu dute gorriek, azkeneko 7 tantoak segidan egin dizkute gorriek. Bigarren tantoaren bila badoa Asier Olaizola, hau ere zaila izango da Zezeagarentzat, baina tokia izan du ezkerra sartzeko. Olaizola, Esain, airez bata eta airez bestea. Eskatu Otxandorenak, atzera Mugaireko atzelariak. Zezeaga. Otxandorena, dirua gorri. Oain gozatzen, Otxandorena gehiago gozatzen pelota. Eta seguro hori bai, duri pare baino, hori bai gehiago jotzen pelota. Eta Jose Mari Zezeaga partidu guztien oso ondo, oso seguro eta pelota gozatzen gaina. Hortxe da uberakoa. Otxandorena. Zezeaga. Otxandorena. Zezeaga. Bi atzelarien arteko lehia ikusten ari gara
Jokoan dagoen tantuan. Esain. Ondo atzeratu du. Aurrean utzi Otxandorenak, aukera Esainentzat, txokoan utzi, iritsiko ote da Iñaki Otxandorena. Zezeagarentzat pelota rebotera bidaltzeko aukera zen, baina ez dio ez egin pelotari Zezeagak. Gutxe egin duena orain, Otxandorena pelota bigarren kuadro terdian gozo etorri zaion arren. Bueno, lehen tantoa beha salbatu dik, atzetik zuzen entori txokoa, erdi txostin, da alare pelota oso gaiztu harrapatu dik. Eta oain gontan, Esain egor altuan zen utzi dik, ondo iritsi pelota horreta. Baina atzea jotzen hasi, ez da jokaldi egiten hasi. Eta behar aldeintzu pelotaek. Zezeagak beste pelota aukerakoa izan dik, biak Filipurdik aurrean zabiltzala, baina ez di pelota atzeratu, ez di gertatu zaio. Ez di behar bezala. Enbeineko amaitza, amabinakoa. Pelota blatu egin dute Esainek eta Zezeagak. Eta berria atera. Iñaki sakean, Esain, eta Iñaki errestuan, Otxandorena. Sake ona. Gainen. Esainek zabalean. Asier Olaizola kaso egin du pelota. Zezeagarentzat aukerakoa. Aire sartuko da Otxandorena, ondo. Zezeaga. Otxandorena. Asier Olaizola. Otxandorena. Esain sartu eginda. Otxandorena. Zezeaga. Olaizola. Zezeaga. Zabaletik orain Uberakoa. Ondo moztu du. Eta egin du eta tantoa lortu. Earki moztu dik hemen Zabaleti, erditxos pelotorrek. Ez zaio gangaizkiatea Asierrei, baina hor kostatze zaio. Asierrei, hor ikasi barra zaudek. Amairu eta amabi. Esain eta Zezeaga aurretik. Behin bakarrik izan dira atzetik markagailuan. Iñaki Esain. Sakea erdira egin du. Zezeaga, pelota aurrean geratuko zaio Olaizolari. Zabalera Esainek. Otxandorenak atzera, pelota gozatu gabe. Olaizola. Esainek utzi egin dio Zezeagari. Uberakoak atzera. Otxandorena, indartsu eman dio pelotari. Tanto baten aldeaz, dirua urdin kantatzen ari dira. Parean dagoela esan genezake. Otxandorena. Zezeaga. Otxandorena. Zezeaga. Motz. Eta huts egin du Otxandorenak. Oain gone gaizki jarri alago pelotorrena, moz gehituek eta golpea behar bezala ezin bota, ezin tira pelotai. Hortxe ikusten ari gara. Gozatua ego pelota izan dek, eta hor erdin motz eta oso beran. Ez ditu gerriak behar bezala sartu, eta 14 tantoa izan da Esain eta Zezeagarentzat. 14 eta 12. Esain. Otxandorena. Zezeagak ondo jaso du ezkerrez, Olaizola. Hemen egin dio pelotari, baina ez dio tantorik sartu izan Olaizolak Zezeagari. Uberakoarentzat lana berriro atzean. Olaizola. Oso indartsu oraingoan ere. Zezeaga eroso.
Dejada ezkerrez txokoan Olaizolak, iritsi eginda Esain, atzera orain Goizuetarrak. Zezeaga. Otxandorena. Zezeaga. Iñaki Otxandorena. Alduen edo eskubia sartzen du Zezeagak. Eta Ormanen kontra baldin badoa ere. Orain ezkerra sartu beharko du. Baita sartu ere Olaizola. Pelota Zabalera. Zezeaga. Sartu egingo da Iñaki Esain. Indarra eman dio gaina pelotari ezkerra idez. Bi pelotak da bikain, jauditu bat abesteren atzetik, Burlatarrak, Zezeaga, Olaizola, erdi utxe eginez, pelota Zabalera, Esain, dejada orain Olaizolak eta tanto, bikaina. Oso tantoa Raue, tanto morroska egiten nahi da Gaxierre, oso tanto ondo bukatzen nahi dut. Ez ordea errebotean, bate baino gehiagok, partida hasi aurretik gaurtzen bat errebote jokote ditu Olaizolak esan dik, baina... Bai, baino pelotak elako xezerek eta kosta egiten dek, oso ondo aprobetxatu behar zegoen frontiz da dena, errebote botatzeko. Eta gaur Antxo Maizek, beste askotan bezala xe asmoatu di pelotakin. Hortxe ikusiko dugu, 13. tantoa nola burutu duen Asier Olaizolak txaparen gainean, pelota dotore utziz. Ezker eskubi, egin ditu gaur dejadak, Goizuetako aurrelariak. Sake Olaizolak, justu eraman du Zezeagak pelota, eta sarratu egin zaio orain Jose Mari Zezeaga Esaini, Olasean ibili delako azkeneko pelotaka da horretan. Otxandorena. Osain. Zezartago mandiora. Hau bai, errebotera joango da, Otxandorenak ezin. Gutxien espero begunak eman dio. Beste inork eman ez diona, Iñaki Esainiek eta pelota errebotean ipini du. Gaina urrutitik, ia bost kuadrotik, Fontiz dena aprobetxatu dik, eta partiduko errebote garbi hauxe bakarrik izan dek. Ingurun izan ditu gehiago, baina kungo zanare bailen, boti golea saiatu ekartzen, baina hau goiti bueltan, pelota gaikera joik. Baina, bera bota baldin badu ere, kulpa pixka bat badik Zezeagak ere. Lehen herrita egin ziok aurrean jolasean hasi delako, eta orain emateko esan eta baita eman ere. Sake Esainek, bigarren aukera ere bai. Olaizola. Jose Mari Zezeaga. Otxandorena. Eta Zezeaga. Uberakoak. Eta erdiatian utzi du, Otxandorenak bildu. Atzera Iñaki Esainek. Otxandorena. Jose Mari Zezeaga jo eta kehatzean. Otxandorena txikitu nahian. Azkarrez Otxandorena. Ondo jetxi orain Zezeagak. Olaizola. Aztertu egin zaio Uberakoari. Olaizola bentzat, pelota txikitzeko aukera. Ondo jaso du ezkarrez Jose Mari Zezeagak. Keinua Olaizolak, pelotaka da Otxandorenak. Airez Zezeagak kantoa salbatu du. Olaizolak Zabaletik Zabalera. Bigarren kuadroan pelota utzi, iritsi egingo da Esain. Olaizolak ezin izan du nahi bezala gurutzatu. Eta aukera orain urdinentzat. Esain. Otxandorena. Iñaki Esain. Otxandorena. Iñaki Esain. Olaizola sartu da, ez du pelota beharra zela gozatu. Eta Otxandorenak eskatu dion arren. Asier Olaizolak eman nahi izan dio pelota horri eta ez zin izan du. 16 eta 13.
Iñaki Esain asko saiatzen ari da. Eta hemen ere lan dezente egin behar izan du tantua bere ganatzeko. Atzelarik eskatu ziok, atzelarintzat pelota onago behintzat ondo iristauen. Bintarteatzen joan pelota. Eta Esain behintzat serio eta partidu hona iten nahi dek, Esain. Pelota oso gutxi galdu gaina. Eta partidu txuku nahi iten nahi dek. Horri eta Jose Mari Zezeagaren lanari esker daude aurretik. Urdinak 16 eta 13. Horotara 45 minutuko partidua daramagu. 6 tanto falta zaizkie Urdinei bukatzeko. 9 gorriei. Esainen sakea, zorrotza oso, ezin itxandorenak. Lehen lebizikoa izango da Burlatarra bentzat saketik. 17 eta 13. Halako gauza harrigarriak ematen zizkiguk pelotako partidu batek, 6 eta 8 aurretik jarri, Olaizola eta ez. Esain eta Zezeaga, 7 tanto errenkan egin eta gero 12 berdin du eta aurretik jarri zaizki Olaizola eta Txandorena eta atzera berriro markagailuan aurretik 17 eta 13, neko nabarrunen gainera Esain eta Zezeaga, etzego jakiten izan gertatuko den. Ez, gero sake aprobetxatu, da ben baki gerregoteko zulua jutek eta gero handi jo hemen dominatzen nastea eta dominatzea pasatzea kosta itendek eta beti baki sakekin batea sake aukerak askoz min gehiu itendik. Askotan takada gaina, tanto mordoxka. Gaurko partidu pasatzen ari dana. Zezeagarentzat laburra. Berandutxo konturatu da Iñaki Esain bera ere pelota hori utzi beharrekoa zela. Oiua egin dioenerako pelota bigarren potea hartzen hasia zen. Eta Jose Mari Zezeaga ez da iritsi. 14 eta 17. Hortxe utzi dio pelota eta urruti txamartzekoen Jose Mari Zezeaga. Olaizola. Azpitik egindako sakea, ondo Zezeaga. Olaizola, olengoan eman egin dio Baizuetarrak. Botiboleaz, Zezeagak oso bikain erantzun du. Olaizola. Zezeaga. Ondo jokatzen ari dan gaur Jose Mari, Oso ondo. Asko saiatu, pelota zailek eman, eta ondo harrapatu dagoen eman. Olaizola nintzat pelota egokia. Atzera Goizuetarrak gozo. Bikain bolea Zezeaga. Berriro Olaizola. Pelota jartzera besterik gabe. Eta bigarren aldiz. Pelota boleaz. Ekarri du Zezeagak eta ondoren Esaine galdu. 15 eta 17. Zezeaga gain bestez arriskatzeko esan dio Hemen Esain gazteari. oso pelota gaizto harrapatik, oso pelota zaile, hor dejada, ondo iritsiek, eta guain, irikitzen hasi, jokalde egiten, altxatzeko ere ondo iritsiek eta pelota hona ziren, altxatzeko da jotzeko, baina beha egiten hasiek, zabalea gurutzatzen hasiek eta goitu bera jontzeko pelota. Oso gauzak egiten hasiek, bai. 17 eta 15, Asier Olaizola. Jose Mari Zezeagak ezkerrez ondo jaso du. Atzera Olaizolak, berriro seiterditik boleaz. Jose Mari Zezeagak eta hor jartzen baldin bada alperrik da erasotzea. Boleaz oso ondo jotzen du beti pelota. Zaile gainetik pasatzea. Berez handia baldin bada eta halako defentsa baldin badu boleaz. Kontuak atera. Olaizola, Zezeaga. Otxandorena. Zezeaga. Otxandorena. Iñaki Esain. Etigo la pelota bidaliz. Otxandorena. Aitzeko posturaz, ezkerrez. Atzera orain Zezeagak. Ondo, biltartea. Esain. Ezkerrez Olaizolak. Etxi pelota Zezeagak.
Otxandorena ondo iritsi da. Ea zer egiten duen Zezeagak atzera. Mozteko aukera ere bazuen, baina nahiago izan du pelota atzeratu. Esain. Motz, ala iritsi. Zabalean Esainek aukera badu, nahi duen egiteko. Zaila izango da pelota Otxandorenaren baina astirik izan du behar hartzeko. Esainek atzera orain. Motz, hori iritsi. Eta pelota karri. Atzera Zezeagak. Hande xente azkeneko tantu honetan. Iñaki Otxandorenak. Izan duena. Zezeaga. Asier Olaizola. Zezeaga. Otxandorena. Eman egin dio ezkerrez. Otxandorena. Zezeaga. Otxandorena. Esain. Ez, oraingoan ez. Aurreko biak salbatu ditu nola edo ala, baina hirugarrenera ez da iritsi. 18 eta 15. Bai, nik guain erresi ondo izte zala, matezino iritsiko zala, baina nik uste biste engainatzei hola, pelota hemen gutxi bateatzen dek. Guain esain urrutit isartuek, Asierri izte guen pelotorta, baina botea ez dira nahin, baina behan du ibiliek. Esainek eta Zezeagak 18, Olaizolak eta Otxandorenak 15. Lau baino ez zaizkie falta, aurretik dijoazenei. Etentxo bat egin du Esainek, dena behar bezala errekuperatu arte, eta sakean da Burlatarra. Luze, Otxandorena, Jose Mari Zezeaga. Neurketa bikaina egiten ari da Uberako atzelaria. Eta jo. Otxandorena. Zezeaga. Etxi orain pelota. Asier Olaizola. Iñaki Esain. Honek ere pelota moztu. Olaizola. Zezeaga. Otxandorena. Esainek utzi. Zezeagak pelota luze moztu. Asko atera da, baina hala ere eraman du Otxandorenak eta oraingo hautsegin. Bai, ondo jogaltako urdinek tanto hau, Jose Mari Zezeagak erabat aindudik, asko gozatu dit pelota. Mozture bai, bintartea, eta oraingo hon Esainek alaxe bukatu dik. Bintartea, atzea jotzeko kino egin da bintartea moztu. Da Otxandoren egitsiek, baina pelota hau eamateko guko hau behar aldeintziek. 19 eta 15. 22 garranetik gero eta gertuago urdinak. Esain. Otxandorena. Jose Mari Zezeaga. Otxandorena. Esainek erdi utxe ginez, 20 garrena. Ondo Esaine. Sartu eta oain gontan behak nahi du leku batzak itatea zaion, baina behintzat oain ikusiko jo. Ni uste dut egin duela. Bai, arraix egin bai. Ni uste zabalea nahi zula. Baina horrek ere balio zuen, 20 eta 15.